Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 5 erdiak diren honetan, jada iritsi gara final handiaren bezperara, bihar jokatuko baitute Bilboko Bizkaia pilotalekuan Altuna hirugarrenak eta Iñaki Artolak buruzburuko txapelketa nagusiko finala, eta gaur analisia eta pronostikoak egingo ditugu. Final ederra izango da, Tolosaldeko bi pilotari nor baino nor gehiago, gainera Iñaki Artola eta Gorka Altuna Jokinen botilleroa herrikideak biak, eta gainera Alegiko intxurre pilota eskola kudeatzaile moduan edo entrenatzaile moduan aritzen direnak, beraz lotura asko izango dituen partida izango da, eta noski partidaren amaieran kirolunean ere analisia izango duzue. Jokin Altunak lehen finala Aimar Olaizolaren aurka jokatu zuen 2018 urtean, bertan eskuratu zuen buruzburuko lehen txapel nagusi ura. Jendeak espero zuena baino lehenago, oraindik ere gogoratu behar baita orduko Jokin Altuna nolakoa zen, gorputz meharrekoa, salda egiteko moduko gorputzekoa, eta pixkanaka hori ere urteen poderioz irabazten joan da, esperientzia ere irabazten joan da, eta gaur egun izar nagusia da, inolako zalantzari gabe. Bigarren txapela edo bigarren finala hobeki esan da 2020 urtean jokatu zuen Erik Jakaren aurka, bertan galdu egin zuen, 2021 irabazi egin zion Beñat Rezustari, eta azken txapela joan den urtean jantzi zuen Unai Lasoren aurka, bertan 22-5 erraz gaiendu zitzaion Bizkar eta Gerendia ingoari, eta bihar irabaziko balu laugarren txapela luke, eta Aimar Olaizola handia buruzburu ere goizu eta arralau txapelen jabe da, eta ura berdindu egingo luke. Bestalde Iñaki Artolak lehen da biziko finala izango du, jokatuko duen lehenengo finala, ezin baita aztu, eta atzo bere analisia eta bere figura aztertu genituenean ere gogorarazi genuen, 2021 urte horretan Jokin Altunak bere bigarren txapela irabazi zuen urtean, Beñat Rezustaren aurka jokatu behar izan zuela finala Iñaki Artolak min hartu zuelako, eta benetan egoera krudela izan zen aleiarrarentzat, beste edozeinentzat altxatzeko ere oso zaila izan ohi dena, baina aleiarrak erakutsi du beti aurrera begiratzen duela, beti positiboki, eta pentsamendu horrek eta lanak begira noraino eraman duten berriz ere 4 urteren ostean txapelketa prestigio handieneko txapelketan finalean izatea. Partidak gako ugari izango ditu, Jokin Altuna batez ere Zabalaren aurkako bigarren zati horretatikan ikusgarri jokatzen ikusi dugu, saketik hasi eta piloteoan ere aurkariari minik eragarria egiteko gaitasunarekin, behar bada asmatzen eta ez hainbeste, baina txokoan uzten hain gogoko duen jokaldi hori egiten zehaztasun handiarekin ikusi dugu, gainera aurkariari hanketara jokatzen dio askotan, baina egia da defentsan oso indartsua den pilotari bat izango duela aurrean. Iñaki Artolak erakutsi baitu defentsan indartsua dela, urteak daramatza hori demostratzen Alegiako aurrelariak, eta hortxe hankak tinko mantentzen ditu beti askok lurrera bota behar izaten dutenean, eta hori ere arma nagusietakoa du Iñaki Artola. Gainera Artola sakatzen ere oroar ongi ikusi dugu, egia da aurrekoan behar bada Larrazabalen aurkako finalerdi horrek zenbait zalantza ekar ditzakeela, Iñaki Artolak ezpaitzuen bat ere maila ona eman, bigarren zatian esperientziagatik behar bada gehiago irabazi zuen edukitako joko mailagatik baino, eta behar bada zalantza horiekin ere iritsi daiteke, oso bestelako partida da finala, baina alde horretatik Jokin Altunaren esperientziak bere alde jokatu dezake, finalaren testu ingurua, astean zehar egon diren kontu guztiak, eta abarrek behar bada Jokin Altuna hobeto harrapa dezakete. Hala ere,
Iñakik erakutsi du kolpez bizi dabilela eta hor atzean Altuna dominatu eta erabaki hortasunez jokatzen badu hor eduki dezake min egiteko aukera. Iñakik Jokin Altuna une oro 5-6 kuadroan eduki behar du eta aldela airez jokatu arazi, baina airez jokarazten dionean urrutitik jokarazi. 2 kuadroan pilotak uzten baldin badizkio Jokinek oinetara botako dio eta behar bada pare bat pilota eramango ditu, baina gero dena Jokini utziko lioke eta hor aurrean amezketarrak badakigu zenolako talentua duen, baita luzatzeko eta buruz gain pasatzeko ere duen kalitate hori. Eta hortxe egon daiteke Iñakiren gakoa eta noski tantoa amaitu egin beharko du. Hortan biek ala biek behar bada txapelketa honetan ez dute, hainbesterainoko distira erakutsi alde horretatik, behar bada Jokinek Lasoren aurkako finalerdi horretan erakutsi zuen apur bat, baina Iñakik oro arreztu erakutsi, hala ere final bikaina izango delakoan nago, baina noski favorito bat ere esan behar dugu eta nik Jokin Altunaren aldeko apustua egingo nuke. Finean 4. txapela irabaztear da, buruz buru 5 final jokatu ditu, lauterdian 14 final dira guztira, badira final batzuk, Iñakik berriz bere 2. izango du kasu honetan, beraz pentsa zenolako aldea dagoen, eta horregatik ez testu inguruarekin, eta batez ere iristen den unea ikusita, eta Artolaren Larrazabalen aurkako finalerdi hori ikusita, Jokin Altuna hartzen dut favorito, baina finalak dira, edo zer gerta daiteke eta ea partida eder bat ikusteko beta izaten dugun. Gogoratu, bihar beraz, Altuna eta Artola nor baino nor gehiago, Bilboko Bizkaia pilotalekuan buruz buruko txapelketa nagusiko finalean.